Bueno, gaur tramito urbanoa, Barakaldoko bidegorria, Isabel de la puta máquina de mierda. No lo decimos nosotros, lo dijo un artista vasco, Tabasco, Tabasco, lo del ojo era Tabasco, no lo decimos nosotros, lo dijo un artista vasco, Aupa Gandal, zorika iztoa protagonista, lo dijo un artista vasco. Bueno, esaten genuena, gaur hiri barnetik tokatzen da, eta horretarako, bidegorria, Barakaldoko bidegorria hartuko dugu, eta ruta de kolesterol izenekoa egingo dugu. Oinez, egin daiteke beste bilbide bat, baina gaurkoan segitarekin egingo dugu, honetxe egin zuzen ere, eta gero azalduko dugu, segaitik ez dudan kaskorik eta buruan jarrita. Venga, bagoazen bueltatxo hori egitera, eta gero itzen dugu zenbat kilometro diren, eta ze gauza aurkitzen ditugun bidetik. Lo dijo un artista vasco. Lo dijo un artista vasco. Bueno, barte gabiten gaudega ja bada, hementxe beka, hau errepide berriak carretera nueva esaten dioguna ohikoan. Espaldi baten gaztetxea zegoen tokia, han urrunean. Eta hortik ere bidegorria, baina ja errekatxora joateko desbiderapena. Guk hemendik aurrera jarrituko dugu, eta hortik justo hotel berria egiten ari dauden tokitik, Lutxanarako bidea hartuko dugu, eta handik, Zamalanda edo, Nerbei ibaiarekin topatuko gara. Eta hantxe ikusiko dugu, bidegorri honek eskaintzen duen ere, bitxikeririk edo kontu historikorik garrantzitsuenak. Eta hemen beste desbiderapen bat, Gurratzetik gatoz. Honea, Bilborako bidea. Eta guk oraitxo ingo duguna, zuzenen Nerbei ibairantza. Horrek esan nahi du, Bilborantza badagoen, ibaia gure aurretik pasatu behar dela. Beraz, goazen area. Bueno, zamaketa lanak eta arintzeko, kargaderoak edo zamaketa infrastruktura dira. Hantxe atzean ikusten da beste bat, txikiagoa, eta horiek dira, edo horiek ziren, franko-belgak, larkonerak, hementxe, Ibei bazterrean zituen 5 zamaketa infrastrukturetariko bat. Gelditzen den bakarra zutik, beste baten arrastoak gelditzen dira Ibei bazterrean, eta beste hau ere ikusten duzuenez modernoagoa da, bestea zurezkoa baita, tratamentu espezial batekin, baina zurezkoa. Eta hau hormigoizkoa da, eta hau Zefanitrok erabiltzen zuen zamaketa zubie antzeko bat da. Bueno, biak ere biak, kontxa gau ere. Gaur ez badira udaletxeko operarioak, ze justo ratzean daude bedarrak eta mosten, kaleak garbitzen duen kamioneta da, edo beste latrana, gaur ez dugu pakerik izango. Bueno, esaten nuenez, hauek biak hementxe garai batean izan genuen mugimendu guzti ikaragarri baten azkenengo froga dira. Eta egia da, arbolak eta polita direla, eta batzuk 100 urte bizi izan direla, baina hauek ez dute historia gutxiago, eta ez dukete errespetu gutxiagorik merezi.
bueno, eta zamaketa eta guneetan askenan genuena, Franco-Belgaren beste hau. Hau ezagunagoa da, orain dela urte batzuk, bueno, desenteia, birmoldatze prozesu batean edo bateri bat egin zioten, eta nahiz eta oso zientifikoa izan, antzadenez, honetaz dakitenek ez zian oso gustora gelditu, hementxe dugu holako beste tramankulu bat. Zaitazue, zeinek erran dezakeen Barakaldon ez garela itsasoko jendea. Azelako paisaia, azelako ingurunea, urez beteta, eta itsasoko urez gainera, gogoratu, itsasoko ura onarte sartzen dela, eta bai eta Bilborat, mareak badutela euren esana hemengo uretan. Hortxe dugu, justu atzean utzi dugun guztia, Errontegi Zubila, hementxe Barakaldon urban deitzen dioten auzo berria, baina, garai baten hau oso ezberdina zen, hantxe puntan Sestaoko, gaur egunean Sestaoko, ez dakit orgatzen ikusten den, justo hor, Sestaoko kaikuren instalazio daude, baina garai batean, Altos Hornos de Bizkaia osatu zuteneko fabriketariko bat. Bestea justo, El Carmen fabrika, hementxe Barakaldoko lurretan. Eta, atzeko zonalde guzti honetan, Errontegi Zubila dagoen tokian, hortxe izaten zen. Hau Portugaletek darsena, ez dakit hau zergatik ditzen duten Portugaleteko darsena, baina, hemen holan deitzen diogu. Eta atzean zamaketa lan guztiak egiten ziren tokia, beraz, bakarrik zegoen handik mea atera, altzairua, burnia, onarte trenez ekarri, eta jazta. Baina azerako batean eta horko zamaketa gunea, esan dezagun, hor aurreko fabrika, baina horrekoa direla, zergaitik, garai batean egiten zen bakarra esportazioa zen, esen altzairurik, ez eta burdinik produzitzen hemen Bizkaian, ez zen olako fabrikarik. Egiten zen bakarra zen hemenditatik, mea atera, Ibai bazterrera ekarri, eta ingalatarrentzak bereziki, edo gehiena, 170, arantza joaten zen, itxaso bidez, noski. 19. mendeko azken laurdena zen, eta oraindik ere abioiatarrerako konturik eta zegoen, eta gaur egunean olako kontuak ere gehien bat itxasos egiten dira. Beraz, hementxe jaio zen Bizkaiko aberastasuna, eta Euskal Herriko historiaren zati garrantzitsu bat, eta gehien, guri bintzet, gehien influenziatu diguna. Hortxeko kontu horietxek. Baina, azkenengo apunte bat egin behar dugu, gaurkoan ez dakita askorik izango dugun, baina guazen oso garrantzitsua dugun pertsonaia historiko bati buruz hitz egitera, eta zergatik parke honi edo zonalde honi ez diogun Zamalanda deitu behar, baizik eta beste izen bat atxiki behar diogun ahalik eta azkarren. Eta hau ezin zitekeen falta, gauden tokian gaudela, gauden herrian gaudela, eta ezein besteko pertsonaia historiko oso garrantzitsua delako honako hau. Eta ziurrenik gure aldean Euskal Herriari eman diogun aktiborik poteretsuena. Hementxe jaio zen, hemen ezkerraldean jaio zen Euskal Herriko ezkerra, eta hementxe baita ere Trianoko mendien artean eta Nerbioi ibarreko ur hauen artean beste pertsonaia garrantzitsu bat izan genuen, justo histori guzti hauek eta pertsonifikatzen dituen. Ameriko Solabarria dugu bera, hementxe dugu aspaldian egin zitzaion omenaldia, edo, omenaldiko zera, murala edo, ze aurten, oraindik ere, ez inolako ofizialtasunik, eskaleetan, esplazatan, ez zertan. Hementxe jarri zitzaion gainera, Errontegi Zubi honetako pilarretariko batean beraren omenaldiko margoa, justu, bera Zubila egiten egon zelako, garai batean, bertoko Extremaduratik eta Andaluzitik eta leku guztietatik etorritako jendearekin batera. Gerora ere inaugurazio egunean Praderarekin batera egon zan bera, hementxe, zintaren ebakuntza horretan, inaugurazioan, eta, Pradera bota zuenean, beraiek egin zutela
zubila, perikoke aldamenetik ez nazion, zuek ez, nenone bai, hemen egon benitzan, albainil bezala, beste langile guztiekin. Beraz, Samalanda izeneko zonalde guztia honik ez dakit zertarako Samalanda deitu, hori ikusi dugu, nola, badagoen zer txiki bat, udaletxeak oraindik eta diputazioak ez diote babes figura berezirik eman gainera, baina nik uste, Barakaldotarrok deitu behar diogula, Periko Solabarria parkea edo gunea edo dana dalakoa, beraz, hemendik aurrera, Periko Solabarria. Nora zoazta Periko Solabarriaren parkera, Ibar Bazterrera, gure industria guztia, gure aberastasuna eta gure pobrezia, eta batez ere gure independentzi grina eta jaio zen tokira. Tabasco, Tabasco, lo del ojo era Tabasco, no lo decimos nosotros, lo dijo un artista vasco. Tabasco, Tabasco, lo del ojo era Tabasco, no lo decimos nosotros, lo dijo un artista vasco. Lo dijo un artista vasco. Eta zer den hirietan beharrezkoa biziketan, horko hori besterik ez. Ez kaskorik, ez argirik, ez zer. Baina timbrea bai, eta timbre izan behar du mekanikoa. Ez du balio elektronikoak, bozina baten antzekoak. Oseake, hori da, kaskorik gabe gaur ibiltzearen arrazoia.